Aspaldidanik ari gara getxon nolabait belaunaldi ezberdinen topagunea bihurtzeko parkeen diseinua. Horretara bideratu ditugu gure ahaleginak, nahi du beti izan dira parkeak topaguneak, herritarren topaguneak, eta nahi dugu horrela jarraitzea, ezta? Eta herritarrek espaitzen baldin badugu, herritar guztientzako topagunea izan behar da, bai umeentzako, bai gazteentzako eta bai nagusientzako. Nik esango nuke Gernika parkea dela nolabait esateko horren adierazganetariko garbi bat, eta alde horretatik nik uste dut bakarrik etorri egin behar dela ikusteko hori egunero betetzen dela eta hemen topatzen direla azken batean herritar guztiak berdin da ze adinekoak diren, azken batean topadune honetaz gozatzeko.